Bueno, arratsalde on eta eskerrik asko hona hurbiltzeagatik. Orain egingo duguna da, aurten lehen aldiz egin dugu kontakizun laburren lehiaketa, eta orain egingo dugu sari banaketa. Eta gero 7:00 irabazleari eskatuko diogu irakurri dezala bere kontakizuna minutu bateko isilunearen aurretik. Arratsalde on, decía que eskerrik asko por acercaros a todas y todos, que ahora vamos a entregar los premios de el concurso de relatos cortos que hemos hecho por primera vez este año, y a las 7 será la lectura. Pediremos a la ganadora o al ganador de este concurso que lea su relato a las 7 antes del minuto de silencio. Bueno, eta beste barik, bi sari eduki doguz, bakarrik aurkeztu di, bueno, kategoria ezberdinak eduki doguz, baina bakarrik aurkeztu dira 16 urtetik gorako kontakizunak. Hemos tenido distintas categorías, pero solo se han presentado a la categoría de mayores de 16 años, eta bi sari eduki ditugu kategoria horretan. Bigarren saria diploma eta berrogeita bost, hirurogei euroko bonoak dira Sondikako komertzio eta ostalaritzan gastatzeko, eta lehenengo saria diploma eta 75 euro dira komertzioan eta ostalaritzan gastatzeko. El segundo premio es un diploma y 60 euros, para gastar en comercio y hostelería de Sondika, y el primer premio un diploma y 75 euros para gastar en el comercio y hostelería de Sondika. Bueno, eta gehiago luzatu gabe, bigarren sariarekin hasiko gara. Pena handiz ezin izan dau etorri saria jasotzera, baina esango dugu nor izan den irabazlea. Vamos a empezar por el segundo premio. La ganadora del segundo premio no ha podido venir, pero vamos a dar el nombre de ella y le haremos entrega del premio posteriormente. La ganadora ha sido, la segunda clasificada ha sido Maricruz Ortiz de Zárate. Ez dago, baina txalo. Eta lehenengo saria izan da Jonathan Mujika Sotorentzat. Bueno, Jonathan, zorionak. Eta gero animatzen zara irakurtzera. Vale, bueno, ba, 7:00 berriro bilduko gara, a las 7 nos volvemos a reunir para hacer la concentración y Jonathan nos va a leer su relato corto. El relato se ha presentado en castellano, pero nos hemos tomado la libertad de traducirlo. Entonces lo vamos a leer en los dos idiomas. ¿Vale? Hala. Danori, eta bueno, lehen azaldu dugun bezala, kontakizun laburren lehiaketako kontakizun irabazleak aurten irakurriko dosku berak aurkezturiko lana, eta Nahiak euskeraz irakurriko du lan berbera, bale? Vale, en lugar de leer un manifiesto, vamos a leer el ganador del concurso de relatos cortos sobre violencia de género, que se ha presentado en castellano, y Nahia va a leer el mismo relato, pero en euskera. Eta jarraian minutu bateko isilunea, a continuación un minuto de silencio y daremos por concluida la concentración, bai? Eskerrik asko eta Jonathan Mujikari emongo txet berbea. Bueno, hasi baino lehen, mila esker udalari eta mankomunitateari, ez bakarrik nire relatoa aukeratzearren, baizik eta holako ekintzak eta ekimenak aurrera egitearren, eta benetan beharrezkoa dala. Cuando Estrella se miraba en el espejo, la mujer que le devolvía la mirada le parecía casi una extraña. No era la misma que hasta hace poco vivía para complacer a otros. Su rostro seguía siendo el mismo, pero había algo renovado en su interior, una chispa de vida que había resurgido con fuerza. Su relación con Asier había comenzado como un cuento de hadas. Él era encantador, siempre con palabras dulces y promesas de un futuro juntos. Estrella creyó haber encontrado al hombre ideal, y así fueron tachando un abril y otro abril. Pero lentamente, lo que parecía amor se transformó en algo mucho más oscuro. Los comentarios de Asier, siempre disfrazados de bromas, comenzaron a herirla de formas que no comprendía del todo. ¿Vas a ponerte eso?, le decía con una sonrisa. Pero ella sentía el juicio escondido. Siempre exageras, Estrella, haces un drama de todo, decía cuando ella intentaba expresar cómo se sentía. Al principio, Estrella pensaba que tal vez él tenía razón. Si fuera menos sensible, más relajada, todo sería mejor. Poco a poco dejó de tomar decisiones sin pensar primero en lo que Asier diría. La chispa que la caracterizaba, la estrella que siempre la había definido, se fue apagando lentamente. Todo cambió cuando Naya, una amiga de la que sin darse cuenta se había distanciado, descolgó el teléfono y le propuso charlar delante de un café. A pesar de la mella hecha por el paso del tiempo, Estrella se desahogó como nunca lo había hecho. Naya la escuchó en silencio y cuando terminó le dijo que algo la sacudió. Estrella, tenemos confianza suficiente para decirte que creo que eso que estás viviendo es violencia. No necesitas golpes para saber que te están haciendo daño. Las palabras de Naya resonaron en su cabeza durante días. ¿Era posible que eso que vivía con Asier fuera violencia? Asier nunca había levantado la voz ni la había tocado con fuerza, pero cuanto más lo pensaba, más claro lo veía. Se informó sobre la violencia psicológica, buscó apoyos y lo que descubrió le rompió el corazón. Asier no solo la manipulaba, sino que lo había hecho de una forma tan sutil que ella misma no se había dado cuenta de cuánto había perdido de sí misma. Cierto día, Estrella tomó una decisión. Mientras Asier estaba en el trabajo, recogió sus cosas y las metió en una maleta. No necesitaba mucho. Sabía que lo importante no era lo que dejaba atrás, sino lo que tenía por delante. Antes de salir, dejó una nota sobre la mesa. Quédate tu plan a 40 años. Lo admito, me había equivocado. Me voy a ser feliz. Al principio se sintió insegura. ¿Había hecho lo correcto? ¿Y si estaba exagerando? Pero cada día que pasaba se sentía más ligera. El aire era más claro, la vida más suya. Se reencontró con personas que la valoraban por quien era, no por lo que podían obtener de ella. Empezó a ver que su vida era suya otra vez. Ahora, frente al espejo, Estrella sonríe. Ha redescubierto su fuerza, ha recuperado su estrella. Ya no es la mujer que vive para complacer a otro. Es una mujer que se ha salvado a sí misma, que ha decidido que su bienestar es lo más importante. Porque ahora Estrella brilla. Bueno, nire partetik, zorionak Jonathan sariagatik, eta benetan, eskerrik asko, parte hartzeagatik, eta ez, be bai kasu honetan ez, gizonak emakumeagaz zerikusia dabeen, ez, gai hauetan be bai ez, inplikatzeagatik, bale? Eta bueno, nik, berak, erderaz irakurri dau, nik euskeraz irakurriko dut orain, eta gero, hori, minutu bateko isilunea egingo dugu. Estrellak bere buruari ispiluan begiratzen zionean, begirada itzultzen zion emakumea ia arrotza iruditzen zitzaion. Ez zen oraintsu arte besteei atsegin emateko bizi zen pertsona bera. Haren aurpegiak berdina izaten jarraitzen zuen, baina zerbait berrituta zegoen bere barruan. Bizi txinparta bat, indarrez berpiztu zena. Asierrekin zuen harremana maitagarrien ipuin bat bezala hasi zen. Xarmagarria zen, beti hitz gozoak ahoan eta etorkizun baten promesak elkarrekin. Estrellak gizon ideala aurkitu zuela uste zuen, eta horrela joan ziren urteak aurrera, apirilik apirilera. Baina poliki-poliki maitasuna zirudiena zerbait ilunago bihurtu zen. Asierren komentarioak, beti txantxaz mozorrotuak, erabat ulertzen ez zituen moduetan zauritzen hasi ziren. Hori jantziko dozu, esaten zion irribarrez, baina neskak ezkutuko epaiketa sentitzen zuen. Beti exageratzen, Estrella. Edozerekin drama bat egiten duzu, esaten zuen nola sentitzen zen adierazten saiatzen zenean. Hasieran, Estrellak uste zuen agian arrazoi zuela. Ez balitz hain sentikorra, lasaiagoa balitz, dena hobea litzateke. Pixkanaka, pixkanaka, erabakiak hartzeari utzi zion, aurretik Asierrek zer esango zuen pentsatu gabe. Ezaugarri zuen txinparta beti definitu zuen izarra poliki-poliki itzaltzen joan zen. Dena aldatu zen, Nahiak, konturatu ere egin gabe urrundu zen lagun batek, Telefonoa hartu eta kafe baten aurrean hitz egitea proposatu zionean. Denboraren joanak egindako kaltea gorabehera, Estrella hustu egin zen, inoiz ez bezala. Nahiak isilik entzun zion eta amaitu zuenean zerbait esan zion, astindu egin zuena. Estrella, konfiantza nahikoa dugu esateko bizitzen ari zaren hori indarkeria dala. Ez duzu golperik behar min egiten duzula jakiteko. Nahiaren hitzak egunetan zehar dirundu egin zioten buruan. Posible al zen Asierrekin bizi zuen hori indarkeria izatea? Asierrek ez zuen inoiz ahotsa altxatu, ezta indarrez ukitu ere, baina zenbat eta gehiago pentsatu orduan eta argiago ikusten zuen. Indarkeria psikologikoari buruzko informazioa jaso zuen, babesa bilatu zuen eta aurkitu zuenak bihotza utzi zion. Asierrek manipulatzeaz gain, hain modu sotilean egin zuenez, bera ere ez zen konturatu zenbat galdu zuen. Egun batean, Estrellak erabaki bat hartu zuen. Asier lanean zegoen bitartean, bere gauzak hartu eta maleta batean sartu zituen. Ez zuen asko behar. Bazekien garrantzitsuena zela atzean uzten zuena, aurretik zuena baizik. Irten aurretik ohar bat utzi zuen mahai gainean. Gera zaitez zure 40 urterako planarekin. Onartzen dut, oker nengoen, zoriontsu izango naz. Hasieran ez zen seguru sentitu. Zuzen jokatu al zuen, eta exageratzen ari bazen, baina egunetik egunera arinago sentitu zen. Airea gardenagoa zen, bizitza bereagoa. Bera zan bezalakoa izateagatik balioesten zuten pertsonekin egin zuen topo, ez harengandik lor zezakenarengatik. Bere bizitza berriro berea zela ikusten hasi zen. Orain ispiluaren aurrean Estrellak irribarre egiten du. Berriro aurkitu du bere indarra, bere izarra berreskuratu du. Orain ez da beste bati atsegin emateko bizi den emakumea. Bere burua salbatu duen emakumea da, bere ongizatea garrantzitsuena dela erabaki duena. Izan ere, orain Estrella distiratsuagoa dago. Dugu. Decía que eskerrik asko, pues, a todos por participar. Y bueno, pues para finalizar con este pequeño acto, vamos a hacer un minuto de silencio. Dardarka zeruak, kale astartuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Hegan irtetzear, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako ahizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ez ahaztu izena. Izan zirelako grebara joaten diren kideengatik, aski da oihuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik, beldurrak uxatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamahurratu arte bizirik ta aske behingoz jausi dadin. Patriarkatua denari su eman, apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuz gero, mila ikutzen gaitu. Ni naiz.